Egunon, Xavier. Xavier Arruti, Gipuzkoako Lurralde Oreka Berdeako diputadua. Egunon. Lehendabiziko galdera, ez? Galdera hauek egongo dira Jose Mujika politikariaren gainean zuzenduta daude galdera hauek. Aztenetan ibiliko naiz galdera horiek egiten. Jose Mujika politikaria orain arte urte batzuk Gipuzkoako Foru Aldundiak antolatzen dituzuen gure lurra jardunaldietan protagonista izan zen, nire bertan izan ez? Euskitze bidali zenuten Uruguaiera. Mujika nekazaritzako ministroa izan zen eta egondoren presidente izan zen ere bai. Eta baita ere politika gintzan, politika bera ulertzeko modu baten aitzindaria da izan da, azken urte horretan. Berak, orain dela gutxi esan du, orain dela 15 egun edo esan du, bere amaieran bakea eta deskantsoa behar duela, ez? Eta galdera zuzenean, zuretzako da, Xavier, Xavier Arruti politikariek zer esango lioke momentu honetan Jose Mujika politikoari eta Uruguaiko presidente hoiari? Zer esango nioken, eskerrak emango nizkioke. Beakin topo ingo banu orain eskerrak emango nizkioke, bereziki pentsakera edo ideologi, pertsona bezala, balore garrantzitsu batzuk gidatuta bizitzen eta balore horiek gizarteari zabaltzen saiatu dalako. Nire ustez hori da berak egin duen ekarpen garrantzitsuenetako bat. Ze balore austeritatea, humiltasuna, zintzotasuna, gardentasuna, giza balioekiko konpromiso ere bai, berdintasuna, indar pertsonala ere bai, ez dugu ahaztu behar gartzelan egon zenean eta egoera hori aurre egiteko eta berak ze indar pertsonala eduki zuen eta gorrotorik ez duela transmititu, ez? Eta hurbiltasun hori, gertutasun hori, nik uste dut balore horiek pertsona bezala oso garrantzitsuak direla eta horiek transmititu eta horiek zabaltzeagatik eskerrak emango nizkioke. Eskerrik asko, Xavier.